Eta orduan zuek baserrien egon zinen. Egon ginen 24 arte. Bai. Eta 23en sartu ziren, egon ziren, ezkutauta, arbol artien, etorri ziren, zikin, bizarrakin, esan zekien, etorri zela infernutik. Ni hasi nintzen zarataka, negarrez eta kurizka baten, zatozkun, arriba las manos y fuera de los portales. Y no había nadie allí más que yo. Y luego miro, gero etorri zan Patxi, da Patxi bezautzan eta ateko poltsilloetatik eskuen. Da Patxik eukazen jositxa poltsilloek. Pa que no metiera canicas y tiragomas y amak zazpi izan zuen, no le cósele los bolsillos. No tengo bolsillos, no tengo bolsillos, gritaba Patxi. Y yo gritaba, gritaba. Y Jesús me dijo, dile si son los requetés. Y le digo, ¿sois los requetés? Y, no, somos militares. Y la otra empezó a gritar, ¡viva Cristo Rey, viva Cristo Rey! Yo entonces gritaba más, porque creí que se había vuelto loca. Qué susto, hoy no pongáis eso porque toda la familia me va a chillar. Pero qué susto pasamos. Hombre, nok esango zu zego zer horregatik. Sartu ziren sei ero sartu ziren, da hain zikin, ze beste guztiak, egote ziren, bizar barik, da horrek egon zen ezkutauta, bazuen, gero zauzkuen, que veían todo el movimiento nuestro. Baina ez zekixen, milizianoa zien, ala gu ginen. Da esa, en el peor sitio del pueblo os ha metido vuestro padre. Zeuen, udala dago hantxe. Hantxe ikusten da hemendik, cortinatik ikusten da. Bai, ikusten. Ba, gu egon ginen udalatik, holaxe behien, Behien. jazarri batek. Da, gabe guztietan tiroteoa eta egunez be bai, egunez be bai. Bueno, tiro, beti bizin tiroka hor. Mondragotik, da hemendik, milizianoak, da Mondragotik, ba, militarrak.